Du egalez aldatu, Iker aldazentzat, Iker Albizu barkatu, Iker Albizu arean sartuko da Iker Jaurtik eta orain pasea Joel Perezentzat honen erdirak eta bigarren zutoinera, lau zenbakiak errematatu badu ere, zuzenean areara, 10 zenbakiarekin area barruan Jaurti, aldaratzea berarentza Jaurti berriz ere, baloia zabalduz Rodrigo Garziarentzat honen erdiraketa, eta ez da iritsi Daniel Larrarte, Telmo baloiarekin, Telmo erdiruntz, Telmorek ezkerrez erdiratu Jaurti, eta osta, Joel Perez itzuli dio taldekideari honen erdiraketa bigarren zutoinean, eta zutoinera eta gero aldaratzea, esku atera duen oian Saras, faltaz, sake izango da. Bigarren zutoinera, buruz errematatu, eta jokoz kanpo zegoen. Solak berreskuratu Jose Antonio baloiarekin barrura sartu, eta Joaquin Manuelen Jaur. Bigarren zatia hasi denetik, hemen Zubietan 17 urte zazpiko txapelketa honetan Ian Romera erdiratu, eta zutoinean ateratzen jokaldi bikaina baloiarekin Paco Lorenzo katzera Jaurti, eta zuzentzat honek atzera Freixak aurrera luze, eta hor bat-batekoa, eta jokoz kanpokoa adierazik. Eta hori, eta ikusiko dugu, arrisku etortzen den Aitorren erdirak eta bigarren zutoinera, zuzenean Jaurti du atera, eta nor jaurtitzen duen Ian Romera, ala Danelek zuzenean, arrasean, eta zesku atera duen Nikolas Bidalek, eta zuzendu Aitorren erdirak eta bigarren zutoinera, eta beste esku bat Nikolas Bidalek, eta